etorri. Gaur, Basquet, John Basquet, Iberakauna liburu bat aurkeztuko dizuegu. Oso liburu interesgarri. Guri asko gustatu zitzaigun irakurri genuen garaia. Beti parralderantz, John Arretxe, idazle euskalduna, za, kriston liburu behizu bat. Eta orain, kontatuko dizuegu, bueno, sinopsisa, bizka. Bueno, Basquet. Ba, bueno, liburu hau, abenturaz betuleko novela bat da. Bai. Protagonista Drisa du izena, eta Kaiesen jaio zen. Eta non dago Kaies? Kaies Afrikan dago. Baina, bueno, oso zoriontzu bizi ziren, bere gurasoekin, lagunekin, baina egun batean, ba, aitak Europara joan behar izan zuen, ba, lan bila. Hori da. Baina orokorrean, ba, eskutitzak eta kartak bidali egiten zituen, bere familiara. Eta, bueno, kontaktua behar zeuden. Baina egun batean, Drisa, ba, aitaren informazioa edo, ba, galdu zuen, kontaktua galdu zuen. Eta, ba, preokupatu egin zen. Eta 13 urte beteterakoan, ba, Europara abiatu zen. Baina, ba, ume bat da, eta gauza asko ez daki. Eta lehenengo Malitik, Algeria, Basamortua, zeharkatu, eta azkenean Espainiara iritsi zen. Eta hor bukatuko dugu. Zuk jarraitu nahi aldozu historia, hau? Ba, bezeres. Irakurri, gomendatzen dizuegu bion partiz. Oso, oso interesgarria da. Hartu zure liburua. Eskerrik asko, bideoa ikusteagatik. Gugera irabazteak.